Gure gizartean, hainbat eztabaida unibertsal daude. Adibide bat, patata tortillarena da. Tipularekin edo tipula gabe. Eta bestea, hurrengoa. Nola jarri behar da komuneko papera? Hartu segundu batzuk pentsatzeko. Bi aukera daude. Biribilkiaren gainetik edo atzetik papera jartzea. Azpitik jartzekoaren aldekoen argudio nagusia hurrengoa da. Txukunago geratzen dela paper atzetik badoa, eta zailagoa dela haur edo etxeko animalientzako paper guztia zabaltzea. Bestalde, papera gainetik defendatzen dutenen argudioa hauxe da. Errazagoa dela paperaren muturra topatzea, eta garbiagoa dela paperak ez duelako pareta ikutzen. Eztabaida amaigabea izan daiteke, baina erantzuna topatu dugu. Eta badakizuen on, 1881an Seth Wheelerrek sortutako patentean. 465-588 patentearen marrazkian argi eta garbi ikusten da papera gainetik joan behar duela. Eta gainera, patentearen testuan, Wheelerrek gaineratzen zuen bere biribilkia soporte simpleetan erabili altzela eta aurrerantz jarri behar zela papera errazago zatitzeko eta papera alferrik ez erabiltzeko. Orain egia dakizula, arrazoia izango duzu, baina ikamika gustoko ditugunez, ez dut uste irabazlerik egongo denik, ze...